Arratsaldeon ikusle, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur otsaiak 16, ortzeguna, asteragoaz titular nagusiekin. Altsasuko auzia Madrilen epaitu behar dela berretsi du Maria Paz Benito epaiak. Iruñeko 3. instrukzio epaiak atzera bota ditu Altsasuko 11 gazteen defentsak aurkeztutako apelazio eta erreforma helegiteak. Pentsio baxuenak gutxieneko soldatara parekatzea erabaki du Nafarroako gobernuak, tartean erretiro pentsio txikienak eta alargunen pentsioak. Iruñeko udalak udal kontratuak jarraitzeko forua sortuko du udalak berako onetxetako kontratu publikoak zuzen beteko diren bermatzeko. Genero indarkeriaren aurkako esperientzia pilotua abiatuko dute 6 ikastetxek. Hezkuntzan, emakumeen kontrako indarkeriaren informazioa zabaltzea du xede programak. Margok eta faxistak agertu dira berriz ere Iruñan. Iruñeko EH Bilduk salatu du halako erasoak onartezinak direla. Iruñeko Geroa Baik ere pintaketak gaitzetsi ditu. Martxoaren 1-tik 15 izanen da Iruñeko haur eskoletako matrikulazio epea. Unitate didaktikoa aurkeztu du korrikak, elkarlanean sortu dute AEKak eta ikastolen elkarteak korrikaren inguruko nondik norakoak azaltzen dituzten 5 liburuxkak. Ortzegun honetako albistekin hasteko Altsasuko auzia Madrilen epaitu behar dela dio Maria Paz Benito epaiak. Iruñeko 3. instrukzio epaiak atzera bota ditu Altsasuko 11 gazteen defentsak aurkeztutako apelazio eta erreforma helegiteak. Hasiera batean, Maria Paz Benito Iruñeko 3. instrukzio epaiak bere gain hartu zuen ikerketa, baina azaroaren 8an inibitu egin zen eta bidea libre utzi zion Espainiako Auzitegi Nazionalari gertaerak terrorismo delitutzat jotzeko. Inibizioaren aurkako helegita jarri zuen defentsak, baina epaiak ez zuen onartu. Gaur egun auzia Madrilen egon arren Iruñan epaitzia garrantzitsua litzateke defentsaren ikuspuntutik. Auzia Nafarroan geldituko balitz ez litzateke terrorismo delitu egotziko eta beraz zigorrak jartzerakoan txikiagoak izango lirateke. Horregatik kexa helegita jarri zuten Benitorelen erabakiaren aurka eta iragan urtarrilaren 20an lurralde auzitegiak eskatu zuen Benitori gaiari heldu behar diola. Hala, orain etorri da Benitoren erabakia, baina ez da sartu auziaren mamian. Defentsak baieztatu duenez, parrafo bakarrean erantzun dio erreforma helegiteari. Benitoren arabera, defentsaren alegazioek ez dute kolokan jarri inhibizioaren erabakia eta Covitek zein fiskalak terrorismo delituaren zantzuak ikusten dituztela esateran mugatzen da. Orain defentsak 5 eguneko epea du apelazio helegitearen argudioak aurkezteko. Behin hori eginda, lurralde auzitegiari egokituko zaio erantzutea eta epaiketa non egingo den erabakitzeko azken hitza izango du beraz. Pentsio baxuenak gutxieneko soldatara parekatzea erabaki du Nafarroako gobernuak, tartean erretiro pentsio txikienak eta alargunen pentsioak. Miguel Laparrak gizarte eskubidetako lehendakari ordeak azaldu duenez, aurten bertan 8% igoko ditu alargunen pentsioak, haien zergaken karia kopuru horretan handituta. Horrela, alargunen pentsioei ezarriko zaie, Espainiako gobernua gutxieneko soldatari ezarritako 8% igoera. Praktikan, horrek dakar alargunek gutxienez 707 euro jasoko dituztela hilean, 14 ordainketetan. Laparraren datuen arabera, 9.480 alargunek jasoko dute osagarria eta horietako 188 emakumeak dira. Nafarroako gobernuaren zat ahalegin handia egingo duela azaldu du Laparrak, 3 aldiz handitu delako iaz sail horretara bideratutako dirua, 3,2 milioi 2016an eta 10 milioi 2017an. Alargunen pentsioak ez ezik, erretiro pentsio apalenak jasotzen dituzten sariak ere osatuko ditu Nafarroako gobernuak. 2017 urteko gutxieneko soldatara parekatuko ditu, baina 3 urte hartuko ditu horretarako. Aurten 2% igoko ditu, eta beste 3% hurrengo 2 urteetan. Tarte horretan emakumeak 156 dira, eta 154 dira gizonezkoak. Iruñeko udalak udal kontratua jarraitzeko foru bat sortuko du, udalak berako onetsitako kontratu publikoak zuzen beteko diren bermatzeko.
Iruñeko udalak udal kontratuak jarraitzeko foroa sortuko du, bermatzeko udalak berak onetsitako kontratu publikoak zuzen beteko direla eta ondorioz egoki kudeatuko direla bere baliabideak. Foroa osatuko dute giza baliabideetako eta gobernu gardeneko alorreko zuzendariek eta udalarendako lan egiten duten enpresetan ordezkaritza duten sindikatuetako ordezkariek. Udal kontratuak jarraitzeko foroa laster batean deituko den kontratazio zaintzeko batzordeari laguntzeko tresna gisa ulertu behar da. Tokiko ekonomia jasangarriko zinegotzi Patrizia Peralesek azaldu duen bezala, tresna honen xede nagusia da bermatzea udalak azpri kontratatutako enpresan diharduten langileak baldintza agiri berrietan ezartzen ari diren klausula sozialetan ezarritako lan baldintza berberetan ari direla lanean. Iruditzen zitzaigun hori sortu behar genula tresna bat bideratzeko jasotako arazo guztiak. Eta hori ere sindikatuekin kontrastatu genuen eta beraiek ere kesu zeuden ikusten zutelako bitartekari lan hori garatu gabe zegoela eta batzutan hainbat arazo geratzen zirela bidean inolako konponbideri gabe. Beraz, tresna honen bidez, ikusten dugu hau modu positiboan bideratu daitezela, ez? Alde batetik koordinatuko dela sindikatuekin informazio guztia eta gero, gure udaleko ordezkariekin. Peralesek foroaren funtzioak eta gerta daitezkeen goraberen aurrean jarduteko prozedurak azaldu ditu. Foroaren funtzietako bat da udal administrazioaren eta enpresa hornitzaile eta laguntzaileen artean egindako kontratuetan gertatu daitezken arau urraketa, gorabera edo eraginkortasun ezako kasuak identifikatu eta biltzea. Aurreikuspenen arabera martxoaren lehen astean hasiko da lanean jarraipen foroa. Egun, 30 enpresa azpi kontrata inguru ditu Iruñako udalak, zeinek udala lorren 40 kontratu inguru kudeatzen dituzten. Foroen helburua da koordinazioa bermatzea eta lan baldintza bermatzea. Eta gero badakizu ere orain klausula sozialak eta sartzen ari dira, batzutan badakigu jartzen direla, baina gero instituzioetatik ez dagoela inolako jarraipenik, guk egin nahi duguna da, baldintzak jartzen direnean, olako kontratuetan, bermatzea. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, genero indarkeriaren aurkako esperientzi pilotu bat abiatuko dute 6 ikastetxeek. Hezkuntzan, emakumeen indarkeriaren aurkako informazioa zabaltzea du xede programak. Emakumeen kontrako indarkeriaren inguruko informazioa zabaltzeko esperientzia pilotua martxan jarriko dute 6 zentrotan. Ongi aterazkero, zabaldu eginen dute heldu den ikasturtean eskola guztietara. Hezkuntza politikan genero berdintasuna txertatzea, indarkeriaren aurkako instituzioen jarrera indartzea eta profesionalak irakasleak zein hezkuntza munduko pertsonak formatzea, horiek dira planak jorratuko dituen ardatzak. Ezkidetza izanen du planak oinarrian eta behin plan pilotua amaituta nola orokortu ikertuko dute. 5 hilabete jorratuko dituzte. Lehenengo ibilbidean makina bat gai jarriko dituzte gazteen eskura, hezkuntza afektibo-sexuala, emakumeen ekarpenen bisibilizazioa, lan mundurako bideratze ez sexista, zaintzaren eta autonomiaren balorazioa eta ezberdintasunaren eta biolentziaren aurkako ikuspegi kritikoa. Bigarrenean bizikidetza jarriko dute erdigunean, hirugarrenean berdintasuna txertatzea eskolako plan orokorraren barruan, laugarrenean prebentzioa jarriko dute erdigunean eta azkenik 5garrenean mutilazioaren kontrako informazioa. Eta margoketa faxistak agertu dira berriz ere Iruñan. Iruñako EH Bildu salatu du halako erasoak onartezinak direla. Iruñeko Geroa Baik ere pintaketa hauek gaitzetsi ditu. Jarauta eremu fasista eta Siron zikina. Etzi gauean Iruñan egin zituzten margoketa fasisten leloak dira. Meztu eta simbolo fasistekin egindako pintaketa horiek Iruñeko aldezarreko hainbat paretetan eta Iruñeko EH Bilduko egoitzan egin dituzte Nafarroako eskuin muturreko taldeek.
Iruñeko EH Bilduk zorrotz gaitzetsi ditu erasoak eta bereziki larriak iruditu zaizkio Joseba Siron Iruñeko alkatearen aurkako mezuak. Alderdiaren ustez eraso horiek aldaketa indartzen dute eta agerian uzten dituzte Nafarroan eta Iruñan ireki den ziklo politiko berriaren aurrean ezinegona sentitzen dutenak. Iruñeko Geroa Baik ere erabat gaitzetsi ditu astearte gauean agertu ziren pintaketak. Alderdiak kaleratutako prentsa ohar batean adierazi dute horrelako ekintzek ez dutela lekurik eztabaida politikoan. Geroa Baik adierazi du indarkeria eta beldurraraztea bilatu nahi duten margoketa hauek gaitzesten dituela eta gizarte demokratiko honetan onartezinak direla erabat. Ez da lehenengo aldia horrelako mezu fasistak agertzen direla Iruñerrian. Iruñeko udalak Emilio Mola eta Jose Sanjurjo general kolpisten gorpuak erorien monumentuko kriptatik ateratzeko erabakia eta Nafarroko jauregiko armarritik ereinozdun koroak entzeko erabaki hartu zenean hasi ziren margoketak. Elaren Iruñeko egoitzan sos arrazakeriaren bulegoan eta hainbat elkarte eta tabernatan ere agertu izan dira eta Germán Rodríguezen monolitoari ere eraso zioten. Eta martxoaren 1-tik 15 izanen da Iruñeko haur-eskoletarako matrikulazio epea. Iruñeko haur-eskolen organismoak onartu duenez, 2017-2018 ikasturtean plaza guztietatik 589 gaztelaniaz izanen dira eta haietariko 355 ingelesezko aktibitateak eskainiko dira. Bestalde, 411 euskeraz izanen dira. Nafarroako gobernuak kudeatzen dituen Iruñeko 5 eskoletan 314 plaza eskainiko dira, horietako 28 euskaraz, Alde Zaharreko eta Sanduzelaiko eskoletan. Matrikulazio horriak Aldereria kaleko 11. zenbakian aurkeztu beharko dira, martxoaren 1-tik 15 bitartean. Eta Korrikak unitate didaktikoa sortu du. Elkarlanean sortu dute AEKak eta ikastolen elkarteak Korrikaren inguruko nondik norakoak azaltzen dituzten 5 liburuxka, 3 eta 18 urte bitarteko haur eta gaztetxoentzat. AEKaren eta ikastolen elkartearen eskutik Korrikaren inguruko nondik norako guztiak ezagut ditzakete 3 eta 18 urte arteko umezen gazteek 5 liburuxka kaleratu dituzte eta doan deskargatu eta erabil daiteke. Besteak beste, Irri aldizkaria Korrikaren inguruan egindako ipuin bat, Maika Etxekopar, Dani Alvarez, Labasu eta Ander Larunbe sortzaileen testigantzekin atondutako batzuk dokumentala, Zirkorrika kanta eta Korrikaren jaiotza azaltzen duen bideoa bildu dituzte unitate didaktikoak. Xan Aire ikastolen elkarteko kide eta unitate didaktikoaren egileak azaldu du Korrikaren lekukoa pasa nahi dietela datozen belaunaldiei. Udaberri giroarekin jarraituko dugu gaur, goazen ikustera eguraldiaren iragarpena. Otsaiak 16 osteguna, goizean goiz lanbroa eta lainoa eduki dugu Iruñerrian, hodeitsu egongo da goizean zehar, baina arratsalderako gutxitu egingo dira hodei horiek. Hego osagaiko haizea nagusituko da eta tenperaturetan ez da aldaketa handirik emango. 14 gradutan eguneko altuenak, 2 gradutan baxuenak. Baztanaldean zeruan tarteka erdi mailako hodeiez eta goi hodeiez beteta agertuko da, baina arratsalderako gutxitu egingo dira ere, ostarteak irekiz. Hego osagaiko haizea nagusituko da eta temperaturari dagokionez 14 gradutan emango dira eguneko altuenak eta 5 gradutan baxuenak. Eta biharko egunari begiratuta zerua hodei gutxirekin egongo da orokorrean Iruñerrian, goi hodei batzuk ager daitezke tarteka, baina orokorrean egun eguzkitsua izango da biharkoa. Hego haizea nagusituko da eta temperaturan ez da aldaketa nabarmenik emango. Baztanaldean ere zerua hodei gutxirekin mantenduko da orokorrean bihar, hego osagaiko haizea nagusituko da eta temperatura oso antzekoak igotzeko joerarekin. Nafarroan gaur erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira egunaren hasieran, baina eguerdialdean desagertuz joango dira poliki-poliki eta giro argia espero dugu. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta eguneko tenperaturetan ez da aldaketa handirik emango, giro epela utzita.
Hauexek dira otsailaren 16. egun honek utzizkigun albisteak. Altsasuko auzia Madrilen epaitu behar dela berretsi du Maria Paz Benito epaiak. Iruñeko 3. instrukzio epaiak atzera bota ditu Altsasuko 11 gazteen defentsak aurkeztutako apelazio eta erreforma helegiteak. Pentsio baxuenak gutxieneko soldatara parekatzea erabaki du Nafarroako gobernuak, tartean erretiro pentsio txikienak eta alargunen pentsioak. Iruñeko udalak udal kontratuak jarraitzeko forua sortuko du udalak berako honetxetako kontratu publikoak zuzen beteko diren bermatzeko. Genero indarkeriaren aurkako esperientzia pilotua abiatuko dute 6 ikastetxek. Hezkuntzan, emakumeen kontrako indarkeriaren informazioa zabaltzea du xede programak. Margok eta faxistak agertu dira berriz ere Iruñan. Iruñeko EH Bilduk salatu du halako erasoak onartezinak direla. Iruñeko Geroa Baik ere pintaketak gaitzetsi ditu. Martxoaren 1-tik 15 izanen da Iruñeko haur eskoletako matrikulazio epea. Unitate didaktikoa aurkeztu du korrikak, elkarlanean sortu dute AEKak eta ikastolen elkarteak korrikaren inguruko nondik norakoak azaltzen dituzten 5 liburuxkak. Eta bertzerik ez, hauxe izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.